salatu behar dugu ikerkuntza publikoan gobernuak eman nahi duen urratsa privatizazioaren norabidean. Eta hori da, hain zuzen ere, gaurko egunean salatuko duguna. Egun, Nafarroan, ikerkuntza publikoa entitate publiko baten bidez kudeatzen da. Navarra Biomed Fundación Manuel Servet. Beraiek egiten dituzten entxegu klinikoak eta ikerketarako proiektuak egiten dituzte. Ba egun gobernuak maniobra egin nahi duen maniobrarekin eredu honekin hautsi nahi du. Zer egin nahi du? Ba hemendik aurrera egiten diren entxegu kliniko horiek, egiten diren ikerketa proiektu horiek fundazio pribatu baten bidez bideratzea. Eta fundazio hori IDISNA fundazioa da. Non Opus Dei, beraien unibertsitatea Zima eta beraien klinika sartuta dagoen. Horregatik, bitxia izan da, Nafarroak arazoak izan dituela instituto, ikerketarako instituto publiko bat izateko. Izan ere, Carlos Hirugarrena osasun institutoak bat egiten du Laben iritziarekin. Eta ikusten duena da, Opus Dei fundazio horretan sartuta, ezinezkoa dala akreditazio publiko bat ematea Nafarroari. Eta ondorioz, egungo akreditazioa eteta dago augustia argitu arte. Eta norabide horretan, salatu behar dugu, Nafarroko gobernuaren asmoa guretzat legearen ikuspegitik zalantzaskoa dela. Hau da, ez duela beharrezko enkaje legalik benetan ziurtatzeko eman nahi den urrats hau. Esan behar dugu gainera, gobernuak presa duela, ekaina baino lehen egin nahi duen urratsa bat dela, eta horretarako langileengan presioak daudela. Eta langilei esaten dietena da, orain arte egiten duten lana, egiten dituzten entxegu klinikoak, egiten dituzten proiektuak, IDISNAren izenean sinatu behar direla. Eta guk ikusten duguna da, hau onartezina dela. Badela onartezina ikuspegi etiko batetik, ezin dena da proiektatu errealitatea ez dena, eta onartezina dela ere langileon eta lan ikuspegi batetik. Horregatik, esaten duguna da, esan bezala, guztiz onartezina dela gobernuak emandako urratsa. Eta Nafarroako parlamentuari begira hauteskundeen atarian gaudenez, interpelazio zuzen bat ere egin nahi dugu LAB sindikatutik. Eta interpelazio hori bada, alderdi guztiek konpromisu bat eta irmoa hartu behar dutela ikerkuntza publikoa izateko. Eta horrekiko konpromisoa adieraziz gain egin behar dutena da Navarra Biomed Fundación Manuel Servet etorkizuna bermatzea.